screaming, no one seems to hear a thing. Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite. Zer duzu, baina gaur triste ikusten zaizu. Maite alzaitu nobioa. Bai da, jakimazten dugu gerromeistetan. Trikiti egin da, bertzolaia entzuten da neska egin dantzan. Ez gaur egun bezala, horra otezate kale erdien, alperra nahi den, ean da ean. Hemen dugu bikote bat. Presa gau. Bueno, baina ondo bizitzate elkarrekin, harremana. Bai. Gazte eta helduen arteko elkarbizitza produktua lantzen ari gara. ¿Aprovechamos la experiencia de los mayores? ¿Podemos los jóvenes ofrecer algo? Con Mijoma ha creado un modelo de actuación que favorece la convivencia entre jóvenes y mayores. Zerura bekiratu eta mila ezar ikusi ditzaket. Nire lagun, familia, maitesun guztiak gordetzen diren gorzaitua. Arazo honi aurre egiteko gure herriko gazte taldea proiektu bat aurkeztu nahi dugu, gazte eta helduen arteko harremana sendotzeko. Pausoz pauso, aurreruntzkoa, atzean utzitako oinazteak gogoratuz. Zenbat herri denborak eramanak, eta zenbat negar denborak eramatea nahi izan dugu. Oso erantzunan aurkitu genuen eta bai gaztek eta bai zarrek behaiei interesatzen zaizkien gai buruz bere iritzia eman zuten eta Portalea gara, gogoratzen amuzio honetara. Gure ipuñaren izenburua umeak eta aitona amonak da. Zertan jolaztuko dugu? Gun baitxean, lan ezin deu. Guraso hilda. Oso ondo, oie, bai. Ikasi dugu jolasetan.